kontu kontari. Bat, bi, hiru, hemen da miru, gure gana kontu kontari. Afaltzera etorri zen Arkumetxoa. Berriro barazki zopa. Kexatu zen Otsoa. Izango banu. Arkumetxo bat, bai, arkumetxo bat, goixoa. Arkumerrea, goixo, arkumetxo bat, bai, izango banu. Kexatzen zen egunero Otsoa. Baina horrelako batean, ate hotsa entzun zen. Tok, tok, tok! Otsoak atea zabaldu, eta zer ikusiko? Arkumetxo bat. Kaixo, sar naiteke? Galdetu zuen Arkumetxoak. Bai, sartu, nola etara sartuko ba, sartu, bai, zegoizu Arkumetxoa, sartu lazai, sartu. Eta Arkumetxoa Otsoaren etxera sartu zen. Momentu aproposean iritsi zara, bai, afaltzeko ordua da, ze ondo, oso momentu aproposean iritsi zara. Esaten zion irrifar txikik Otsoak. Baina Otsoak ikusi zuen Arkumetxoa dardarka zegoela. Kanpoan hotz ikaragarria egiten zuen, eta Arkumetxoa hotzez dardarka zegoen. Zeotza. Baina nik ezin dut jan. Hotzez dagoen Arkumetxo bat. Horrela nola ba? Niri ez zait janaria hotza jatea gustatzen. Ez. Nola da posible janari hotza? Ez, janari hotza ez. Otsoak Arkumetxoa hartu eta sutondoaren ondoan zeukan besaulki batean jarri zuen goxo. Bitartean, sukaldatzeko errezeten liburu potolo batean bilatzen hasi zen arkumeerrea egiteko errezetarik hoberena bilatzen hasi zen Otsoa. Zegoixoa Arkumetxo errea bai, zegoixoa Arkumetxo errea. Baina gure Arkumetxoa ere goxe zen, eta tripazorriak dantzan hasi zitzaizkion, eta Otsoak tripazorriak entzun zituen. Baina nik ezin dut gozez dagoen Arkumetxoa jan. Agian gero kalte egingo dit, eta ezingo dut digestioa ondo egin. Bueno, hartu, eta jan. Otsoak azenario bat eman zion Arkumetxoari, jan zezan. Eta bitartean, azenarioa ematen zion bitartean, Otsoak pentsatzen zuen bere barruan. Zegoixoa bai. Arkume errea azenarioz betea. Zegoixoa. Arkumetxoak hain azkar jan zuen azenarioa, zotina sartu zitzaiola. Ez. Aia
nik ezin dut zotina duen arkumetxo bat jan, niri ere zotina jarriko zait. Ai ama, zer egingo dut? Otsoak etzekien zer egin arkumetxoari zotina kentzeko. Eta saiakera pila bat egin eta gero, adibidez, arkumetxoa besotan hartu eta airetan botatzen zuen. Eta airetan buelta pila bat ematen zituen. Eta berriz ere hartzen zuen. Berriro botatzen zuen. Eta buelta pila bat eman da gero, berriro hartzen zuen. Baina arkumetxoak ez zitzaio zotina kentzen. Jo. Orduan otsoak arkumetxoa hanketatik hartu eta buruz bera zuelarik horrela balantzaka ibiltzen zuen. Baina arkumetxoak ez zitzaio zotina kentzen arkumetxoari. Orduan otsoak hankatik eutsita zuelarik, bueltaka hasi zen arkumetxoarekin, bueltaka eta bueltaka eta bueltaka. Baina arkumetxoari ez zitzaio zotinik kentzen. Azkenean, otsoak arkumetxoa bere sorbaldaren gainean jarri eta bizkarrean kolpetxo batzuk ematen zizkion bere atzaparrekin. Ai, arkumetxo, ai. Zotin hori noiz kenduko zaizuto, zotin hori. Ai. Arkumetxoari zotina kendu zitzaion. Eta zotina kendu eta otsoaren beso iletsu, atzaparra handi eta mutur luzearen artean goxo lo hartu zuen. Otsoa oso arraro sentitzen zen. Ez zuen inoiz jatera zijoan afaria besarkatu. Eta otsoari jateko gogoa kendu zitzaion, apetiturik gabe geratu zen. Ez daukat gozerik. Ez. Eta arkumetxoa zurrunka txikiak egiten hasi zen. Otsoaren belarrian zurrunkatxo txikiak egiten zituen. Eta lo goxo jarraitzen zuen arkumetxoak. Ezin dut zurrunka egiten duen arkumetxo bat jan. Nola jango dut zurrunka egiten duen arkumetxo bat? Ez. Zurrunkarik ez. Ez. Otsoa, arkumetxoa besoetan zuelarik, sutondoan zegoen besaulkian eseri zen goxo. Eta arkumetxoa bere magalean zeukan. Ahaztua zuen zenbat denboraz zijoan arkumetxoa besoetan zuelarik. Eta bapatean otsoa pentsatzen ari zen, ze goxoa, ze usain goxoa, agian azkar jaten badut, ez da konturatuko. Azkar jaten badut, ziur ezet. Hori egingo dut, azkar jan egingo dut. Eta otsoa, arkumetxoa irenstera zijoanean, bapatean arkumetxoak begi bat eriki eta musutxo potolo bat eman zion otsoari masailean. Ez da justua, ez da posible. Ni otsoa hundi eta gaiztoa naiz. Eta zu, arkume errea zara zu.
Eta arkumetxoak erantzun zion. Arkume edea. Harrituta begiratzen zion Otsoak. Eta arkumetxoak jarraitu zuen. Otoa! Ai ama, zer egingo dut orain, Ez da posible. Joan egin behar zara. Otsoak arkumetxoari beroki lodi bat jarri eta etxetik kanpora atera zuen. Goxo jarri zuen kanpoan hotz handia egiten zuelako. Joan egin behar zara, bestela azkenean jan egingo zaitut. Eta guk ez dugu nahi hori, ez da? Gero damutu egingo ginateke. Orduan, joan egin behar zara, zoaz. Arkumetxoa etxetik kanpora bultzatu zuen eta atea itxi zuen. Pum! Kanpoan ilun zegoen eta hotzik karagarria egiten zuen. Orduan, arkumetxoa berriz ere deika hasi zen. Otoa! Tok, atea jotzen zuen. Oto, sartu naiteke. Etxe barruan, Otsoa zegoen bere atzaparrekin belarri handi horiek estaltzen zituelarik. Ez dut entzun nahi. Eta arkumetxoaren ahotsa ez entzuteko kantari hasten zen. Azkenean, denbora bat pasa eta gero, arkumetxoaren ahotsa entzuteari utzi zuen. Joan da, ez da entzuten, pentsatzen zuen Otsoak. Joan egin da, hobe horrela, hobe. Jan egingo nuen bestela, eta ez da posible. Horrela, horrela, salbu dago. Bestela, jan egingo nuke, eta guk ez dugu hori nahi, ez. Geroago, Otsoa arkumetxoarekin pentsatzen hasi zen. Eta arkumea bakarrik egongo da. Eta galdu egin bada. Eta hotzez dardarka egongo da. Eta norbaitek jan badu. Ai ama, zer egin dut. Orduan, Otsoak etxeko atea ireki zuen. Eta arkumetxoa ez zegoen hor. Otsoak atea ireki zuen. Baina arkumetxoa ez zegoen hor. Orduan, korrika, basoruntz abiatu zen. Arkumetxo, lontzaude arkumetxo, itzuli arkumetxo. Oihu egiten zuen Otsoak, baina arkumetxoaren erantzunik ez zen entzuten. Beranduago, azkenean Otsoa etxera itzuli zen. Triste, goibel eta burumakur. Etxeko atea ireki zuenean, antxe zegoen arkumetxoa sutondoaren ondoan besaulkian eserita. Hemen zaude itzuli zara! Etzenekien ora joan Ziono, nirekin geratuko zara bizitzen. Bai, nahi duzu nirekin geratu. Otsoak behin eta berriz galdetzen zion, ea berarekin bizitzen geratuko zen. Eta arkumetxoak zuzen begiratu zion. Baina, Otso, ez nauzu jango, ez da?
ezingo nuke nire beharra duen arkume bat jan, ez, bihotzerrea emango lidateke, ez. Eta hori entzutean, gure arkumetxoak salto batez, Otsoaren besoetara salto egin eta besarkada erraldoi bat eman zion. Ai, arkumetxo maitea, ai. Goze zara ez da, bai, goze zara. Nahi duzu barazki sopa? Nire jakirik gogokoena da. Afalduko dugu. Eta horrela izan zen, arkumea eta Otsoa elkarrekin afaldu zutenekoa. Badator txoro txaranga eta Di Iporruren Euskal Herriko bira. Zure herrira joatea nahi duzu? Jartzaitez harremanetan kiliklon.comen. Dantza eta musika gustoko badituzu, etzazu aukera hau galdu. kiliklon.com. Kaixo lagunak, zer modu zaudete? Gogoratu zuen marrazkiak ikusteko irrikitan nagoela. Beraz, bidalitzazue zuen marrazkiak helbide honetara. Eta gero, denak elkarrekin gure saioan ikusiko ditugu. Ados? Marraztira!